Eta hasiko naiz Omar Navarrok idatzitako poema batekin, Haragizkoa izeneko proiektu baterako musikatuko nuena, eta kantuak du izena Sabako Erregina. Euskarazko edozein komunikabideetan eta gaztelaniaz eta askotan hori izatea asko gustatu deskribapen hutsa baino bada eta hor ikusten duzu, hor ikusten alda egiten alduzu irakurketa hori, baina bestenaz, zuzenean disko bat gustatu zaizkizut eta hori nengora izutzen naiz, ez da oso ohikoa. Bestelako variable batzuk aztertzen dituzu. Eta dure dauka proiekziorik, zer bat dago? Non bor, zin izkuntzen zaten. Horrek egiten dituzu izkuntzen. Publiko egiten dituzu. Ez dira guztiz artistikoa. Guztiz artistikoa da, ara no, telezinkun dagoen programari komerzialrenetako bat, La Voz. Igual talde bat, badauka permisioa, badauka jende asko jarraitzen duena, egiten duena, naiz eta, beti ere duina dela pentsatuta ere, behar bada, zuk musikalki nahiago dituzu edo espero duzu beste gauza bat talde batengan horren alde egiteko. Ni igual musikaz idazten hasi nintzen berez horrexegatik. Ez nolako ikusten euskeraz beste musika batutaz idatzitako testuak. Adibidez botatzetola Aphex Twin. Elektronikako musikari asko gustatzen zaidana eta asko gustatzen zaidana. Euskeraz idatzitako gauzak Aphex Twini buruz egokitzea ia ezinezkoa. Elektronikako musikari buruz orokorrean. Ditu gauza batzuk bihar izan dizkiotala Xabierri entzuneako, esaten entzunetik igual pixak kanpo behatzen zienak, baina esan lekuri bilatzen olako gauza eta aspekta hitz egiteko. Eta oso sartzen ditugu, Inungo esan ekortasun komertzialik ez daukatena. Eta ni naiz baita ere, esan nahi zuetana, horren boto eman dugunak, ez? Neibor, eta hostia. Eta gure buruaz garatzen dago, Neibor, ez? Neibor, Mursego, eta gizaren, ez dago kronika bat bera ere arrakastatsua izan den disko bat buruz. Hori da kalte bat, real. Euskarazko musikaren komerzialtasuna dago. Igor zego edena dela, baina hori da interesatzen zaiguna. Egin dezagun hori, baina gero esan dezagun. Eta aurten disko destakatua da Einaute Lorrieta. Ni ustez, Einaute Lorrietari buruz norbaitek idatzi behar du. Idatzi behar du, ez esateko, idatzi da. Benetan arriskatu behar dute, idatzi idazten da. Beste gauza bada, kritikariok gure irizpide subjektiboen arabera, ez jartzea gure honen edo gure gustokoen artean, baina Einaute Lorrietaz idatzi da, la hostia, imaz. Beste gauza bada, zerrenda subjektibo hori zaren zegotu.